Aldosauroa handia zen, belarjalea zen, atearen antzeko mokoa zeukan. Apatosaurusa handia zen, belarjalea zen eta buztanarekin defendatzen zen. Apatosaurusa handia zen, belarjalea zen eta buztanarekin defenditzen zen. Apatosaurusa zen, handia zen, belarjalea zen eta buztanarekin defendatzen zen. Carnotauroa ertaina zen, haragilea zen eta adar txiki buruan zituen. Carnotauro ertaina zen, haragijalea zen, bi adar txiki buruan zituen. Compsognathus zen, haragijalea zen, hortzak Dimetrodon ertaina zen, haragijalea zen, hortz zorrotzak zituen eta bizkarrean galgar luzeak zeukan. Iguanodon ertaina zen, belarjalea zen, aurrean ez zituen hortzik eta bi hanken gainean ibiltzen zen. Seismosaurusa zen, luzea zen, belarjalea zen, dinosauriorik handienea zen. Tyrannosaurus rex handia zen, haragijalea zen, buru handia, hagin zorrotzak eta beldurgarria zen.